amorrua eta tristura. Eta orduan, lau ikui idatzen dituen, banaka, joan gora izuan, Mari Mototxe pozik, bere hauen elementu batean zentratu nintzen, betaurrekoetan, Mari Mototxek egunero pozaren betaurrekoak jazten ditu. Ideia hori gustatzen zitzaidan, nolabait zerbait aktiboa bihurtzen duelako poza, ariketa bat, kirol bat, zuk erabakitzen duzu pozik egotea edo ez egotea, eta gainera oso ondo zetorkidan bere ama, Mari Mototxen ama Loreto hobeto da, gertatzen den guztia beti da hobeto esaten duena, eta berak ere betaurrekoa dauzka, betaurreko beltzak itxua delako. Orduan, baten betaurreko gardenak, ez pozarenak direnak, eta bestearen betaurreko opako horiek, baina nolabait poza barnetik datorren zerbait bezala irudikatuz. Gero triste, Pupu eta Lore triste daude, Amona Josefina hil egin delako. Liburu hau idatzi nuen